Ba, hori, hau da pizkat, kepa komentatu duena, pues, aldatu behar genuen gure metodologia, gure sistema, ze umeen jarrera, euskararekiko jarrera, eskola, oza, jarrera eskola zertaten, eta autonomia lana eta lana kudeatzeko eta lana antolatzeko arazo asko zituzten, beraz, hori dago aldatu behar genuela gure sistema. Talde txoko edo tailer bakoitzean lau ume egoten dira eta egonaldiak hiru aste irauten du. Baina hori lehen esan dugunez, arazo asko dituzte lana kudeatzeko, lana antolatzeko eta guk eman dizkiegu pues tresna batzuk hori era egutegi. Beraiek jartzen dute jartzen dituzte data. Noiz nahi, noiz aurkeztuko duzuen gela, pues hemen. Noiz bestera batean, gero. Taldekide bakoitzak ardura bat dauka. Eta guztietan daude materiala banatzeko arduraduna, materiala banatzeko arduradun bat, moderatzailea, ikaskaria, eta armairuetan hiru putza ditugu. Batean uzten dugu lana, bestean beraiek uzten dute amaitu gabeko lana, eta beste batean amaitutako lana. Eta hau ere bada, pues, beraiek jakiteko non utzi behar dituzten gauza guztiak, eta edo nondik hartu erregistro horria. Hori betetzea idazkariari dagokio, eta berak galdetu behar die taldekideei, ba, erregistro horri batean jartzen da zelan egin duten lan. Eta bestean zenba. Doan esperimentuak, magia eta ikuinak ikusten dute bideo bat. Bideo, lan hartu baino lehen bideo bat ikusten dute. Eta... nagusiek txikitzoekin hor argazkian ikusten dugu moduan tutoretza lanak egitea. Eta arduan, zer egiten dugu gelo haietan edo zai horietan? Ba, bi proiektu desberdin, batean erabaki dugu antzerki bat egitea ume guztiekin, orduan helburua da antzerki hori kurtso amaieran eskola osoaren aurrean aurkeztea eta antzestea, eta horrek dakarren ba, karetak pertsonaien zera ikastea mozorrekin, ba, guztiekin, piktogramekin lan egiten dugu pilo bat, zerak kontzeptua lantzeko. Eta hori da proiektu bat, eta beste bat da, ipuinak sortzen proiektu. Asi garraia, zera handoan, urte honetan zehar. Eta zera da, ba, bikote dirukote bakoitzak, ipuin bat sortzen. Guk ematen dizkiegu pista edo zera batzuk, haiek aukeratzen joateko adibidez. Hori da, ez ditzuk lan aurretik lan dut apadidez bazen behin estruktura hartuta, bazen behin, eta gara aukeratzeko animali bat, dinosaurio bat, dana dalako. Haiek borobildu behar dute, haien aukerak, eta gero urrengo fitxan hori garbira pasatu idazten. Orduan hor tutore txarrana ba, bat abesteari esaten dio banon idatzi, zer den, zer esaten duen, zer ez, eta hortan.